Berdintasun erreferentearen figura Osakidetzako aurrenengo berdintasun planarekin sortzen da. Plan hau 2021 eta 2024 artean izan da. Osakidetzan 25 berdintasun erreferente gaude. Osi bakoitzeko bat eta gure bezalako osi handietan 2. Berdintasun batzar bat ere badugu hemen osian eta bertan parte hartzen dugu. Bertako kideak ere badira Osakidetzako langile batzuk eta alderdi sindikala era paritarioan. Eta batzarraren zuzendaritza pertsonaleko zuzendaritzak daka. Gure funtzioa berdintasun plana gure esian martxan jartzea da eta baita honen edapena sustatzea ere bai. Horretarako ebaluazio txosten batzuk eta jarraipen txosten batzuk egiten ditugu. Momentu honetan aurrenengo plana bukatu da eta bere ebaluazioa egin da eta lantzen ari dira bigarrengo berdintasun plan batean. Angela eta ni esiko langileak gara eta berdintasuneko formakuntza espezifikoa daukagu. Gure lanaldiaren 30% bat berdintasuneko lanetara abiatzen dugu. Eta beste dena, Angela auxiliar administratiba bezala Altzako osasun zentroan lan egiten du eta nik Zarautzeko osasun zentroan erizain moduan. Ekintza eta aktibitate ugari egiten ditugu. Alde batetikan, biolentzia generoko talde teknikoko partaide gara. Protokoloak argi uzten du zirkuito espezifikoak egon behar dutela, baina horretaz gain, osi honetan talde espezifiko bat daukagu. Beste alde batetikan, aholkularitza konfidantzaileko partaide gara. Bertan, sexu jazarpenaren kontrako denuntziak tratatzen ditugu. Beste alde batetik eta planak dioenaren arabera, nazioarteko hainbat egun espezifiko aldarrikatzen ditugu eta ekintzak egiten ditugu honen inguruan. Otsailaren 11, emakumea eta nesken nazioarteko zientziaren eguna, martxoak 8, emakumeen aldeko eguna, maiatzak 28, emakumeen osasunaren aldeko eguna eta azaroaren 25, biolentzia generoaren aurkako nazioarteko eguna. Horretaz gain, urtero, azaroan, berdintasun jardunaldi bat prestatzen dugu. Osiko pertsonale plantilla guztiarentzat. Eta baita, hizkuntza inklusiboko ikastaroak antolatzen ditugu. Hala nola, beste ekintza batzuk ere bai. Berdintasun batzar oso aktibo bat daukagu, eta zuzendaritza ere oso berdintasunen aldekoa da. Honek, noski gauzak asko erresten dizkigu. Baina erronkak ere baditugu. Momentu honetan gure erronkaetako bat da plantilla guztiari helaraztea bai berdintasunaren planaren inguruan eta baita sexu jazarpenaren kontrako protokolaren inguruan informazioa. Horretarako, hilabete honetan, eta lehen fase batean, lehen mailako arretako zentroetara hurbilduko gara eta hitzaldi batzuk emango ditugu informazioa eskainiz. Bai, berdintasun planaren inguruan, baita sexu jazarpenaren protokolaren inguruan eta hizkuntza inklusiboen inguruan. Beste erronka bat duguna da, sinistaraztea berdintasuna lortuta dagoela, papelean ditugulako eskubide berdinak bai emakumeek eta bai gizonezkoek. Baina ez da horrela. Errealitatea honakoa da. Hemen Osakidetzan 82 ia emakumeak gara. Eta erantzunkizuneko postuetan dauden emakumeak soilik 63%. Bretxa salariala edo soldata arrakala bat ere bai badaukagu, 15%koa dena. Eta hau batez ere murrizketen inguruan, bai zaintza gaitikan hartzen ditugun eszedentziak edo murrizketen inguruan sustatuta dago. Azken urteotan baikorrak ere bagara, zeren azken urteotan ere soldata arrakala hau 19% batetik 15%ra jetxi da. Intranetean berdintasunaren atalean 2 postontzi aurkituko dituzue. Bat, sexu jazarpenaren kontrakoa eta bestia berdintasunaren inguruan edozein gai galdetu nahi duenentzat. Pertsonalki etor zaitezke ama aurraren erekinera -2 plantan egongo gea asteazkenero goizeko 8:00tik 3:00 arte. Gure telefonoa 837 174 74
eta emailia berdintasuna.donostialdea@osakidetza.eus. Mi esker. Mila esker.